Bueno, egun on guztioi, eskerrik asko zuen pazientziagatik eta bueno, luzamendutan aritu gabe, hasiera emango diogu gaurko batzarrari. Ezer baino lehen, ongi etorria eta eskertza. Poztekoa da batzar honen bueltan hainbeste sinatzaile ikustea, nolabait ere horrek islatzen duelako bai prozesu honekiko atxikimendua eta modu orokorrago batean euskararen biziberritze eta normalizazioaren aldekoa. Aipatzea, kontseiluarentzat batzar hau oso garrantzitsua dela. Azken batean, urte bete luzean zehar talde eragileak, sinatzaileen batzarraren enkarguz egindako lanaren emaitza bertan azalduko delako. Neurri batean hizkuntza politiketan, aurrera egiteko itun soziopolitiko berri baterako eskaintza delako hau, proposamen bat, eta zuekin partekatu nahiko genukena, iruditzen zaigulako ekarpen garrantzitsua izango dela euskararen normalizazio eta biziberritzerako, eta baita ere, justizia sozialean eta gizarte kohesioan, baita demokrazian ere sakontzeko. Hala eta guztiz ere, eta gaur bizi dugun poz honekin kontrastean, ezin dugu ahaztu mundu osoan zehar, egoera latza eta miseria gorria bizi dutenak ere badaudela, hain zuzen Israelgo estatua Gazan egiten ari den genozidioaren ondorioz, eta mundu mailako milaka norbanako eta eragilerekin batera, kontseiluko lantaldetik ere batzar hau baliatu nahiko genuke, gure elkartasuna eta babesa adierazteko palestinar herriari. Eta, gizalegezko sarrera honen ostean, mahaikideak aurkeztuko dizkizuegu. Bertan dauzkagu, Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusia Idurre Eskisabel, Aitziber Blanco, prozesuaren bideratzailea, Julen Larrañaga, Agirre Lehendakari Zenterretik, Iñaki Marco, Eusko Ikaskuntzatik, Leire Alberdi, Euskal Kontsumitzaileen Alkartetik, Aritz Goikoetxea, Gazte Euskaltzaleen Saretik, Ines Castiella, Nafarra Ateneotik, Xabi Gartzia, AEKtik, Jasone Mendizabal, Taupa Mugimendutik, eta Uxue Etxeberria, Gipuzkoako Erizainen Elkargotik. Aipatzea ere, beste bi kideek bertan egoteko borondatea bazuten ere, azken momentuko, eragozpenengatik ezin izan dutela, baina, beraien babesa adierazi diotela ere batzar honi, bai Mondragon Korporazioko Ander Etxeberriak eta baita Igor Arenazek Athletic Club Fundaziotik. Eta beraz, aurkezpenak behin eginda, mamiari heltzeko ordua heldu da. Eta, orain bai. Eta lehen urrats bezala, Idurre Eskisabel, idazkari nagusiak egoeraren kokapen bat egingo du, euskararen biziberritze eta normalizazioaren diagnostiko bat, momentu honetan non gauden, hain zuzen ere, abiaburu hori delako nolabait gaur aurkezten dugun, dokumentuaren oinarria eta, talde eragileak ondutako proposamen honen, funtsa. Beraz, besterik gabe, Idurre, zurea da hitza. Bai. Bai. Egun on, nire partetik ere guztioi. Eskerrik asko benetan, hona etortzeagatik. Gainera badakigu bagenekien, ez genizuela ariketa erraza jarriko aparkatze kontuak eta direla tarteko. Eta ikusten ari gara. Beraz, eskerrik asko horrengatik, ere. Pixka bat, nere lehen hitzartze hau baliatu nahiko nuke gero, itun soziopolitiko berri horretarako eskaintza aurkeztuko dugu, baina, nolabait, hemen hor, eserita dauden, kide horiek, dokumentu honetara iristeko bidelagun izan diren horiek oso presente eduki dugulako edo etengabe zeharkatu gaituelako zerri ari garen erantzuten, bai? Zertara datorren, itun proposamen hau. Beraz, pixka bat. Hobeto kokatzeko eta edukiak hobeto ulertzeko uste dugu egokia dela, ez? Egoeraren errepasotxo bat egitea, nahiz eta askori ez zaizuen arrotza eta berria egingo. Bueno, azken urte mordoxka bat esango nuke, hamarraldi bat baino gehiago badela, euskalgintza askotariko eta zabalean kezka zabalduta dagoena. Errotonda, bidegurutzea, moteltzea, minbizia, etena, ez? Halako hitzak maiz erabili ditugu azken urteetan kezka hori adierazteko. Kezka horrek badauka zentzu bat. Bagatoz aurrerapen edo berreskuratze hamarkada batzuetatik. Baina ikerketek, proiekzioek, eta esango nuke gutako askoren eguneroko bizitzak kezka hori itsatsi digutela, ezta? Moteltzea, ziklo horren amaierara iritsi ote garen. Gainera, esan dut, hamarkada eta erdi ere, ez? Bagabiltzala, ez? Aldarte honekin bueltaka, baina azken ikerketa eta proiekzioek esango nuke harago eraman dutela kezka, ez? Ziklo aldaketa bat deskribatzeraino, eta ziklo aldaketa horretan nolabait ja orain arte indartze aldi horren zantzu genuen ezagutzaren igoera bera ere moteltzen eta atzeraldian sartuko ote den iragartzeraino. Bai, pixka bat, kezka larritu egin zaigu. Ikerketa horiek aipatu ditut, uste dut, Iñaki Yurrebasok demolinguistikatik egin duen ekarpenak perspektiba berri bat ekarri digula, hau guztia ulertzeko, euskararen minorizazioaren zama zenbatekoa den ulertzeko, ze esango nuke hori isurtzen duela bereziki lan mardul horrek. Minorizazio egoera baten ondorioak zeintzuk diren, ez? Gaitasunean islatzen da hori. Eta horren uberan, azkena, UMarentzako SIADECOk egindako ikerketa daukagu, zeinak esaten digun oso epe laburrean, hau da 11 urteko epean, hemendik eta 2036ra bitartean euskararen nagusitasun eremuak galdu egin daitezkeela baldin eta bestelako hizkuntza politika batzuk egiten baditugu. Eta denok dakigu hizkuntza galera prozesu baten zantzu nabarmenetakoa dela nagusitasun eremu horiek galtzea. Bueno, dena ez da beltza, hori ere esan behar da, ze ikerketa horiek, eta bereziki Yurrebasorenak, erakutsi digu baita ere, zerbaitetan baldin bagaude indartsu atxikimenduan dela, ez da? Nolabait dauzkagun aukera eta gaitasunen gainetik egiten dugula euskaraz euskaldunok. Hau da, badagoela borondate sozial bat, indar sozial bat euskararen alde egiteko. Lehen aipatu dut, hitz mordoxka bat erabili ditugula azken urteetan kezka edo aldarte horri nolabaiteko forma emateko. Hemen azpimarratu nahi dut, duela urtebete Euskalgintzaren Kontseiluko bazkideok adierazi genuela larrialdi linguistikoan geundela. Bai? Eta hainbat oinarri hartu genituen larrialdi linguistikoan gaudela adierazteko, batzuk aipatzearren eta labur-labur izatearren. Ipar Euskal Herrian, Lapurdi Baxenabar eta Zuberoan oraindik ere hiztun galera gertatzen ari da kopuru erlatiboei begiratzen badiegu. Nafarroara bagoaz oraindik 10 ikasletik 6k ez dauka kontakturik euskararekin bere ikasle bizitzan eta horrek gero etorkizunerako lorratz handiak uzten ditu. Euskararen aldeko hizkuntza politika eraginkorrenak egiteko parada izan den Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan ere euskararen nagusitasun eremuak galtzen ari dira. Eta orokorrean Euskal Herri osoan gero eta gutxiago dira gara euskaraz erdaretan, baina errazago egiten dugun hiztunak. Eta hori ere, hizkuntza baten galeraren zantzu importante bat da. Horri guztiari erantsi behar zaio estatusaren arazoa. Ez da ahaztu behar lurraldearen zati handi batean euskarak ez duela ofizialtasun aitortzarik. Ipar Euskal Herri osoan eta Nafarroaren zati gehienean. Eta horretan gero sakonduko dut gehiago, baina ofizialtasun aitortza duen Araba, Bizkai eta Gipuzkoan ere gero eta nabarmenago geratzen ari da ofizialtasun horren hauskortasuna, bai? Oldarraldi judiziala aipatuko dut geroago. Eta presente izan behar dugu ofizialtasuna gutxieneko zoru bat dela minorizatutako hizkuntza baten aldeko hizkuntza politikak segurtasunez eta iraunkorki egiteko. Eta halako prozesu bat iraunkorki eta segurtasunez egiten ez bada, nekez izango da behar bezalakoa. Egia esan kosta egin zitzaigun, Euskalgintzaren Kontseilutik, larrialdian gaudela adieraztea. Inori ez zaio gustatzen, ez, aitortzea bere, ez, egoera zaurgarri hori eta are gehiago, publiko egitea. Baina iruditu zitzaigun garrantzitsua zela. Eta garrantzitsua dela nolabait jada Katalunian eta Galizian bide hau hartua dutelako. Katalanek ere, katalanaren normalizazioaren alde aritzen diren elkarteek ere, larrialdi linguistikoa izendatua dute eta Galizian ere bai. Eta honek jartzen gaituelako, eta uste dut hau dela beste erronka handietako bat, mundura begira edo gaur egungo mundu honi begira zein egoeratan gauden, ezta? Globalizazioak eta bizimoduaren digitalizazioak hizkuntza minorizatu hoi zama eta ezina eransten digutelako. Finean, guztientzako efektua delako hizkuntza hegemonikoak are eta nagusiago direla eta hizkuntza minorizatuak eta hedadura txikikoak ere bai, are eta ahulago bihurtzen garela. Hau da, erronka berriak eta oso handiak etorri zaizkigu. Azpimarratu nahiko nuke hor larrialditik indarraldira jartzen duela, hain zuzen ere larrialdiaren adierazpena egin genuelako ez, hileta kanturi jotzeko justu kontrakorako baizik, ezta? Larrialdira jotzen dugu sendabide bila, horretarako dei bat da. Eta honetan guztian, eta diagnostiko honetan, ezin dugu ahaztu momentu honetan oldarraldiaren enbata, ezta? Azken urteetako diagnostiko kezkagarri honetan, euskalgintzako eragileen aldetik hainbatetan esan da aurrera egiteko hizkuntz politiketan jauzi bat behar dela, bai? Paradigma aldaketa bat behar dela. Eta justu momentu honetan, bestelako tresna sendoago batzuk beharrezko ikusten ditugun, honetan, bata bestearen atzetik datoz lehendik geneuzkan tresnak baliogabetzen dituzten epaiak. Horietako batzuk lan eskaintza publiko prozesuen ingurukoak dira. Baina beste batzuk zehazki udal legearenak ituan jartzen du euskararen normalizazioan aurrera egiteko hizkuntz politikak egiteko gaitasuna. Une honetan epaileak ari dira hizkuntza politika egiten, horretarako leku legitimoa beharko luketen erakunde eta gune politikoetatik ebatsita. Baina oldarraldia ez da aldaera judizial honetara mugatzen. Badu baita ere aldaera diskurtsibo oso gogor bat ere. Euskara bazterkeriarekin, segregazioarekin eta inposizioarekin lotzen duena. Horren adibide nabarmena da hizkuntza eskubideen eta lan eskubideen kontrajartze dikotomiko faltsua. Bai? Eta oldarraldi hau Euskal Herri osoan ari da gertatzen. Egia da, Araba, Bizkaia, Gipuzkoan eta Nafarroan judizializazioaren forma hori hartu duela azken urteetan nagusiki, baina lehen esan dudan bezala, Lapurdi, Baxenabar edo Zuberoan ikasleek ukatua dute beren ibilbideko azterketa garrantzitsuenetako bat, beren hizkuntzan, beren ibilbide guztia egin duten hizkuntzan egitea, euskaraz egitea. Finean, ofizialtasun ukapena oldarraldi baten parte da, oldarraldi orokorrago baten parte da. Bueno, diagnostikoa beraz ez da ona. Baina, nolabait hori elementu horiek guztiak kontutan hartuta aritu gara lanean, hemen gauden kide guztiok. Baina itxaropen handiz eta pizkunde berri bat, bestelako urrats batzuk eragiteko borondate sendoz. Sinetsita gaudelako adostasun sozialaren bidez euskararen normalizazio eta biziberritzean aurrera egitea posible dela, egin beharrekoa dela eta gainera gizarte erantzukizunak hori eskatzen digula. Argi izan dugu era berean, esan bezala, pizkunde ziklo horretara iristeko jauzi bat egin behar dela hizkuntza politikatan. Eta poztu gaitu, eta asko poztu gaitu, beste zenbait gunetatik ere jauziaren premia hori partekatzen dela ikusteak. Euskalgintzako eragile askotatik, esate baterako Euskaltzaindiaren gogoeta gunea dut oraintxe buruan, zenbait indar politiko eta sindikaletatik, eta azken buruan baita jaurlaritzatik edo beste erakunde batzuetatik ere. Gure proposamena jauzi hori egikaritzeko adostasun forman dator. Itun eskaintza bat da, paradigma aldaketa bat ardatz duena eta elkarrizketa horretarako bide. Oso ondo, eskerrik asko Idurre. Bueno, eta aurrera egiteko gaurko batzarrarekin labur-labur batuz aldatu dinamikaren ibilbidearen kronologia txiki-txiki bat azalduko dizuegu. Azken finean ibilbide luzea izan da eta apur bat guztiok ere sinkronizatzeko. Guzti honen jatorrian Euskalgintzaren Kontseiluaren eta oro har euskalgintzaren ideia bat dago, zeinaren baitan ulertzen den euskararen normalizazio eta biziberritzerako euskalgintza ezinbestekoa dela, baina euskalgintzarekin bakarrik ezin dela egin. Ezinbestekoa dela beste eragile sozial batzuetara ere zabaltzea, azken finean mahai gainean daukagun egiteko hau eraldaketa soziala delako. Horregatik, eta hori oinarri hartuta, 2021 batean, martxan jarri zen batuz aldatu dinamika. Aipatutako oinarri sozial hori zabaltzea helburu. Bide horretatik sortu zen 2022an oinarrizko akordio soziala. Dakizuen bezala bi norabidetze nagusi dituena. Batetik ezagutzaren unibertsalizazioa eta bigarrenik euskara eroso erabiltzeko guneen sortzea, garatzea eta saretzea. Hortik abiatuta, sinatzaileen lehen batzarrean, talde eragile bat izendatu zen akordio soziopolitikorako proposamen bat garatzeko, mandatu hori eman zitzaion. Eta gure partetik nolabait egiteko horren garrantziaz jakitun, lanketa ahalik eta sakonena eta era berean zintzoena izan zedin, elkarrizketa prozesuak bideratzen aditua den Aitziber Blancorengana jo genuen. Egiazko solaskidetza baten oinarrituta eman zedin gaur aurkezten dugun proposamen hau. Eta hain zuzen, Aitziber Blancok hartuko du orain hitza prozesuaren nondik norakoak azaltzeko. Beraz, Aitziber, nahi duzunean. Ordenagailu hau jaitsi leke edo uzten dut hola? Jaitsi leke. Ados. Eskerrik asko, Manex. Eskerrik asko eta egun on danoi. Bai, neri pixkat prozesuaren nondik norakoak azaltzea egokitu zait. Aitortu behar dizue lehen aldia dala <clears throat> euskalgintzaren eremuan eta euskararen inguruko elkarrizketa prozesu bat bideratzen dudala eta errespetu handiz, baina aldi berean gogotsu heldu dudan erronka edo gonbitea izan dela. Nire bideratzaile ibilbidean nagusiki bake eraikuntzaren, elkarbizitzaren eta giza eskubideen eremua garatu dut. Gure gizarteak bidai luze bat egin du eta egiten ari da, era elkarbizitza duinago eta eraikitzaileagoa sortzeko. Indarkeria politikozko garai ilunetan ere, eta norbanako askok eragile sozial, zein politikok eta indarkeria politikoa zuzenean pairatu duten pertsonek elkarrekin bizitzeko eta sorturiko zauriak leuntzeko askotariko ibilbide esanguratsua jorratu dituzte. Eta gaur egun jorratzen jarraitzen dituzte. Bide honetan egindako askotariko elkarrizketa prozesuak bestea bezala irudikatu dugun horrengana gure burua arriskuan jarri gabe hurbiltzeko topaleku bilakatu dira. Lagundu izan ditudan elkarrizketa prozesu horietan, hizkuntzen auziak eta polarizazioak eta indarkeriak eragindako begirada partzialen eragina pairatu duela nabarmen ikusi dugu. Euskararen inguruko narratiba kontrajarriak eraiki ditugu, gureak eta besteak izendatzerakoan ere. Hizkuntzen auziaren bizipenaren arabera, gatazka politikoen alde batean edo bestean kokatu gaituzte edo ditugu. Bideratutako elkarrizketetan ere, zein hizkuntza noiz baliatu ezerosotasun iturri izaten da. Bakoitzaren kontakizunari toki oso bat nola eman erronka bat izan da. Bizipenei eta beharrei inor erasotua edo baztertua sentitu gabe, denon berdintasunezko parte hartzea bermatuz, eta dudik gabe emozioetara sarbidea den norbanakoaren hizkuntzari tokia emanez. Beraz, kontseiluaren gonbidapena jaso genuenean, baiezkoa emateak zentzu guztia zuen. Auzi hau bizikidetzari beste ekarpen bat egiteko aukera bat dela sinistua nagoelako, eta elkarrekin denoi tokia eman diezaioketen narratiba berriak eraiki ditzakegulako. Beraz, orain azalduko dizuet nola izan da bizitutako prozesu hau. Prozesua oro bezala parte hartzaileen borondatea eta konpromisoa ezinbestekoak izan dira. Talde eragilean aktiboki parte hartu duten kide guztiek, hemen ditugu batzu, horietako gehienak, izendatuak izandakoan euren gain jarritako konfiantza horri erantzuteko prestutasuna osoa adierazi dute. Komunitatearekiko nolabait ardura bat euren gain hartu dute. Batzorde honek orain 3 urte mandatu bat eman zion talde eragile honi. Adostasun zabala lorturiko bi norabidetzeak edukiz betetzea eta abiaburuko akordio soziala hizkuntza politiketan eragiteko norabidean jartzea. Zalantzarik gabe, erronka handia izateaz gain ardura ere izan da danontzat. Eta horrela bizitu izan dugu azken saiora arte. Hasiera batean, 4 saiotan parte hartzeko konpromisoa eskatu bazan, azkenean 7 saio burutu ditugu. Gehienak kontseiluak Martin Ugaldeen duen egoitzan eta horietako bat Otaloran Mondragon Korporazioari esker. Atsedenaldi gutxirako ematen zuten 4 ordutako saio mamitsuak izan ditugu. Elkarrizketa prozesuak zintzoak diren neurrian, azken emaitzarekiko kontrola askatzea suposatzen dute, eta horrek ziurgabetasunaren eremuan murgiltzea suposatzen du. Beraz, lehen urratsa segurtasun batzuk eman zezakeen hori adostea izan zen, partekatzen genuen lan markoa alegia. Horrek suposatu izan du bai taldearen osaketa argitzea, bai elkarrizketa ezaugarrituko eta zainduko zuten balioak adostea, eta lana gidatuko zuten helburuak zehaztea. Lan egiteko modu partekatu honek eskuartean genuen ariketari heltzeko konfiantza eta elkar zaintza giroa sortzen lagundu du. Beraz, landu dugun gaia bezain garrantzitsua nola egin dugun ere izan da. Bizi izan dugun elkarrizketa prozesuak ere gaur aurkezten dugun dokumentura iristea ahalbidetu duelako. Talde eragileen partaideen aniztasuna erronka bat izan da. Eta elkarrizketa, baina baita ere aukera eremu bat. Elkarrizketa osoagoa, biziagoa egin du. Taldekide batzuk euskalgintzaren mundutik datoz, gaian arituak eta adituak. Eta beste batzuk oso gizarte eremu desberdinetan hizkuntza politika egiten duten eragileak dira. Egunero euskararen erabileraren alde egiten dituzten hautuen bitartez. Horrez gain, lehenengo bileran kontseiluko kide baten parte hartzeak zentzu guztia zuela ulertuta, kontseiluak ere prozesu honetan modu zuzenean parte hartu du. Taldean lortutako konfiantza eta elkarzaintza giroak aukera eman digu aniztasun horrek suposatzen duen aberastasunari bide ematea. Denek iritzia askatasunetik emateko aukera berdina izanik bizipen jakintza eta esperientziak partekatu dira. Inoren iritzia gutxietsi edo epaitu gabe, danari tokia emanez. 7 lan saioren ondoren talde eragilea pertsonen batuketa soila baino gehiago bilakatu da. Talde bilakatu da eta eskuartean zuten lanaren lidergoa taldeak hartu du. Eskuartean genuen erronka zentzu guztietan konplexua zen. Prozesu hau ez da testuingurutik deskonektatua egon, aipatu den bezala, euskalgintzaren eremuan emandako urratsak eta egungo gertakariek taldean tokia izan dute ere. Nagusiki eremu honetan murgilduta dauden eragileen eskutik. Azken finean, egungo testuinguruak behar duen hori erantzun nahi genion. Hizkuntza politiketan eragiteko ekarpen esanguratsu bat egin nahi genuen. Bide horretan, erronka handia izan da ere partekaturiko praktikotasuna eta anbizioaren balioen arteko uztartzea. Aipaturiko bi norabidetzeak abiapuntu harturik, elkarrizketei ekin genion. Unibertsalizazioa, erosotasuna, autoafirmazioa eta bestelako kontzeptuak garatu ditugu. Hausnarketak zabaldu ahala, lotura zuten beste gai eta hausnarketak agertzen joan dira. Elkarlotuta egonik zaila zen elkarrizketei modu lineal baten heltzea eta taldean zentzua zuen moduan garatu ditugu elkarrizketak. Beraz, elkarrizketa modu antolatu, baina aske baten eman direla esan genezake. Saio bakoitzaren ondotik landutakoaren akta bidaltzen zen eta saioaren hasieran aurrekoan landutakoa bueltatzen zen. Denok toki berdinean ginen eta egiten ari ginen lanarentzat garrantzia zuten ideia eta hausnarketa guztia jasoak ziren baieztatzeko. Partekaturiko helburuek lagundu gaituzte gure elkarrizketak antolatzen, landu beharrekoa lehenesten eta gure elkarrizketak ere mandatua betetzera bideratzen. Beraz, gaur duzuen itun berriaren dokumentua izandako elkarrizketa emankor eta zabal horiek modu ulergarrian jartzeko saiakera bat da. Dokumentuaren estruktura bera ere modu dinamikoan eta elkarlanetik sortu da. Hitz egindakoaren ondotik zentzua zuena sortu da. Estruktura edo azken emaitzaren formatua hasieratik finkatu izan bagenu, beharbada gure eztabaidak marko ertzi horri mugatzeko joera izango genuen. Gure amesteko gaitasuna mugatuz eta hausnarketari mugak jarriz. Izandako eztabaidak zintzotasun eta irekitasunez jorratuz elkarrekin aurrera egiteko gai izan gara. Ez gara gaian adituen bila atera, taldearen ezagutzatik eraiki dugu. Jakinda bakoitzaren ekarpena eta gaiarekiko ezagutza maila desberdina dela, denei errespetu eta entzumen bera eskainiz. Garatu dugun elkarrizketa elkar entzute sakonean oinarritu da. Bakoitzak hitz egiteko eta isilik egoteko bere denborak izan ditu. Entzuten genuen hori hobeto ulertzeko elkarri galdetzeko aukera izan dugu. Zalantzak eta kezkak plazaratzeko askatasuna izan dugu eta aurrera egin aurretik denok prozesuaren momentua berdin ulertzen ari ginen begiratu dugu inor atzean ez uzteko. Ez dira iritzi edo hausnarketarik epaitu, bakoitzak berarentzat edo bere ingurune hurbilean bizirik ziren gauzez hitz egiten zigulako eta hortik besteen ekarpena jaso ditugu, posizionamenduak baino egiazko zerbaitez hitz egiten zutelako. Beraz, aurrera elkarrekin egin dugu, bakoitzaren erritmoak errespetatu ditugu eta horrek ere bukaeraino elkarrekin iristen lagundu gaitu. Azken saioak eta prozesuaren itxiera honetan, lanarekiko ardura eta emaitza zehatz bat ikusteko beharra gailendu dira. Egindako lanak espero Espero zen horri erantzungo ote dionaren kezka, jasotako ideiak modu egokian jaso direnaren kezka, edo ulertuko denaren kezka gailendu da. Aipaturiko kezkei erantzuteko, fase honetan sinplifikatzera egiteko joera izaten da. Ezagutzen ditugun formatuetara mugatzeko joera. Aldiz, prozesuarekiko zintzoki jokatzen saiatu gara, konplexutasuna modu antolatu baten adierazten eta taldean indarra izan duten elementu eta ideia gako guztiei tokia ematen. Azken hiru lan saioak, prozesuaren emaitza jaso nahi duen dokumentua lantzeari eman diogu, ekin diogu. Saio hauetan zirriborroak trukatu ditugu, ekarpenak egiteko aukerak izan ditugu eta xehe-xehe elkarrekin dokumentua landu dugu. Kezka bazegoen dokumentuaren luzeetasunaren inguruan, luzea bai da, hortaz jabetzen gara. Baina horretan prozesuan hitz egindakoaren muina dago eta ez diogu horri uko egin nahi izan. Laburtzeko aukera izango da ondoren eta aldi berean gehiago garatzeko ere. Gaur aurkezten den dokumentua talde honek hilabete hauetan eta egungo testuinguruan egindako ekarpena da. Baina dokumentuaren helburua ere bada, esan dudan bezala, elkarrizketari bide ematea. Elkarrizketa berriak sustatuz eta eragile gehiago horretara batuz. Eta jabetzen naizenez, halako prozesuak ulergarriak edo transmititzea zer suposatu duen ez dela lan erraza eta nik lan hortan bakarrik <laughs> gelditu beharrean, bai eskatu diegu, hurbildu diren talde eragileko kide batzuei mesedez, bai, euren hitzetan ere partekatzea. Eta, bileretan ere beti luzatzen nituen zenbait galdera, ez? Eta gaurko luzatzen dizudan galdera izango litzateke zer suposatu duen prozesu honek zuentzat. Beraz, zuena da hitza. Eskerrik asko Aitziber. Egun on. Euskal Kontsumitzaileen Elkartearentzat, prozesu hau arduratsua izateaz gain oso aberasgarria izan da eta neri, hitz bat etortzen zait burura eta plazerra baita, ez? Guk beti esan dugu 80. hamarkadatik, euskera guretzat zerbitzuak emateko instrumentu izateaz gain ikusi dugula euskal kontsumitzaileentzat babesleku izan dela beti euskera, ez? Edozein arazoren aurrean, euskeraz komunikatzea, euskeraz ahalbidetzea, beraientzat euskarri zelako eta nolabait galdu ezin izan duten, eskubide bat, ez? Beraz, prozesu honen parte eta euskararen, biziberritzean parte izatea, guretzat izan da oso, aberasgarria. Mila esker, Leire. Egun on, mila esker. Gazte Euskaltzaleen sarearentzako prozesu hau erabat berria izan da. Eta horrek ekarri du ardura handiarekin bizitzea. Gazte Euskaltzaleen sareak bere sorreratik, esan du ez, gazte belaunaldia, bagarela euskaraz bizitzera goazen, belaunaldia. Eta, prozesu hau bai izan da gure aletxoa hor jartzeko, aukera, eta, guretzako ere bai oso prozesu aberasgarria. Eskerrik asko, Aritz. Bai, Nafarra Ateneoaren aldetik, eta ni Nafarra Ateneoa ordezkari bezala, iruditzen zaigu, talde hontan parte hartu ahal izateak, batetik aberasgarria izan da eta bestetik aukera eman digu hausnarketa bat egiteko, euskalgintza, euskeraren inguruan, ze leku daukan eta ze ekarpen egin diezaiokegun eta zertan lagundu gaitzaken guri ere, beste eragile batzuekin, elkar hausnarketa egitearena. Beraz oso eskertuta gaude talde eragilean parte hartzeko aukera emateagatik. Mila esker, Plazer bat Ines. izan da. Bai, azkenengo hitz bat, eta bukatzen dugu. Bai, bueno, nik Taupako ordezkari moduan parte hartu dut, eta, bueno, lehenik eta behin esker on handi bat, ez? Sentitzen dut prozesuan parte hartzeko aukera izateagatik, eta ba, kontseiluko idazkaritzari eta Idurreri bereziki esker ona. Iruditzen zait, prozesu hontarako proposamena ausarta dala beti be, ba, emaitzaz desatxikitzen zarelako, ezta? Eta prozesuan sinisten duzulako, eta Taupatik ba, antzeko ariketak egiten ari gara, elkarrekin ere aritu izan gara, eta bueno, poza ba, ohiko geure txotik ateratzeko aukera izan dodalako, eta gauza batzuk ezberdin idatziko nituzke, baina beste gauza batzutara sekula ez nintzake helduko, ez da? Talde honi esker, orduan, hortarako, ba, errazte lana eta elkarrizketaren balioa eta Aitziberren eskutik egin dugun ibilbidea azpimarratzea, eta hemen gaur ontxe, aipatzen genuen geure artean familia txiki bat ere egin dugula, eta esker ona, ba, kideei, ez da? Ba, hor hustu garelako eta zintzotasunez aritu garelako. Horixe. Eskerrik asko, Jasone. Ba, bueno, ni bukatzeko eskerrak ere eman nahi ditut lehenengo eta behin, ba, kontseiluari nigan jarritako konfiantza eta askatasunez lan egiteko aukera emateagatik, kide guztioi, hemen ez daudenei ere, eskerrik asko zuen zintzotasuna, konpromisoa, prestutasunagatik, niretzat ere plazerra izan da zuen bidelagun izatea, eta eskerrak zuei, ze zuek ere duela 3 urte talde eragile hau izendatu zenuten eta eurengan konfiantza jartzeagatik. Mila esker. Bueno, oso ondo, prozesuaren nondik norakoen berri izan ostean, orain, dokumentua bera ezagutuko dugu eta horretarako Idurre Eskisabel idazkari nagusiak proposamenaren xede eta printzipioen berri emango digu eta ondoren, talde eragileko kideek oinarriak aurkeztuko dituzte. Beraz, Idurre, nahi duzunean. Bueno, hor, gure bide honetako, lanetako batzuk asko hitz egin da eta asko idatzi da eta asko marraztu da eta eskultura asko egin dira, tarte horretan. Bueno, itunera etorrita, nolabait, gaurko saioaren mamira eta aurrera, begirako, ibilbide, proposamenera. Gonbidapenarekin batera jaso duzue, dokumentua, pentsatzen dut, badakit nola bizi garen guztiok, baina ziur aski behintzat, diagonaleko, begirada bat, emateko aukera, izan duzuela, baina geure hitzez, aurkeztuko dugu orain. Testuinguru gisa datorrena gutxi asko lehen, aipatu dudan diagnostiko hori da. Eta, horren ostean badatoz, itunaren, xedeak eta, printzipioak. Eta esango nuke, nolabait dokumentua eta proposamena gidatzen duen espiritua hemen dagoela jasota. Eta hainbatetan aipatzen dugun paradigma aldaketaren oinarriak ere hemen daudela, jasota. Lehendabiziko, xedea, hola izendatu dugu, ezagutza orokortzea, euskara normal erabiltzea. Hain zuzen ere, ezagutza orokortzea delako euskara normal erabiltzeko bidea, modua, ibilbidea. Edo beste era batera esanda, etorkizunean herritar denek euskara ezagutuko duten gizarte bat du helburu itunak. Eta uste dugu hor dagoela dokumentu honen gakoetako bat. Hortzemuga batean herritar denek euskara ezagutuko duten helburu bat jartzea eta pentsatzea hori posible dela politika publiko egokien bidez eta adostasun sozial indartsu baten bidez. Itunean jasotzen da horixe dela euskarari, Euskal Herriko berezko hizkuntzari etorkizuna bermatzeko bidea eta euskaraz bizitzeko aukera eta eskubidearen oinarria. Era berean, hizkuntzen auziari berdintasun ikuspegi batetik erantzuteko modu bakarra. Beraz, ezagutzaren unibertsalizazioa izango da hizkuntza politiken gidalerro nagusietakoa. Hau da, herritar denek euskararen ezagutzara iristeko markoa, baliabideak, babes eta bermeak sortu beharko dira. Bestea, erabilera normalerako baldintzak sortzea. Hau da, hizkuntza eskubideen guztizko errespetu eta betetzea bideratuko duten hizkuntza politikak jarri beharko dira indarrean. Bigarren xedea estatus aitortzari dagokiona da. Eta jasotzen da, itun honek bilatuko duela euskarak bere lurralde guztietan berdintasunezko ofizialtasun aitortza izatea. Hori delako hizkuntz parekidetasunezko gutxieneko lege zorua. Eta euskarak bizi duen minorizazio egoera gainditzeko helburua duten politikak iraunkortasun eta segurtasunez egiteko oinarrizko bermea. Hirugarren xedea, komunitatearen ahalduntzea. Ulertzen dugu hau guztia prozesu bat dela. Prozesu bat, eta gero printzipioetan aipatuko dugu progresibotasuna ere. Eta prozesu bat denez, ezinbestekoa da euskaltzaleen komunitate linguistiko ahaldundua garatzea gidaritzarako. Nagusiki euskaraz bizi den eta euskara bizi duen komunitate ahaldundu zabal eta trinkotua. Horiek beraz, xedeak. Eta xedeak adina garrantzia hartu du gure prozesuan eta gure azken dokumentuan hartu dute printzipiek. Bai? Zer, baina nola ere bai, ez? Nola iritsiko gara horretara. Eta printzipio horietan jaso dugu honetan guztian lidergoa partekatua dela eta ardura kolektiboa. Hizkuntza politika beti eta eremu eta gune guztietan egiten baita. Euskararen aldeko berariazko neurririk hartzen ez denean, egungo minorizazio egoerari eusten zaio, baita erakunde publikoetatik zein gizarte ekimenetik ere. Finean, gizartean eragina duen guztiak egiten du hizkuntza politika. Ez dago neutralitaterik. Era berean, euskararen normalizazio prozesua hizkuntza baten eta hiztun komunitate baten etorkizuna bermatzeaz harago, justizia sozialean, gizarte kohesioan, bizikidetzan eta askatasunean sakontzeko bidea denez, hau da, gizarte osoaren onurarakoa, gizarte osoarena da ardura. Bigarren printzipioa zeharkakotasuna. Hizkuntza politika zeharkakoa baita, eta zeharkakotasunez eta eremuen arteko orekaz gauzatu beharko da, bereziki politika publikoen arloan. Hirugarrena, progresibotasuna. Hizkuntza politikak kontuan hartu behar ditu lortu nahi duen helburua eta zein errealitatetik abiatzen den. Horregatik, behar beharrezkoa da eremu soziolinguistiko eta administratibo bakoitzaren ezaugarrietara egokitutako prozesua irudikatzea. Laugarrena, hizkuntza aniztasuna. Euskararen biziberritze prozesua Euskal Herrian egun presentzia duten ehundik gora hizkuntzako gizarte aldaketaren testuinguruan kokatu beharra dago. Gizarte eleaniztun askotarikoan. Bosgarrena, prozesu adostua. Adostasuna zenbat eta handiagoa izan, ituna orduan eta sendoagoa izango da. Horregatik, normalizazioan eta biziberritzean aurrera egiteko, adostasun sozialak eta politikoak eraiki behar dira. Seigarrena, garapen integrala. Herritar orok bizimoduko eremu guztietan du bere eskubideak berdintasunez garatzeko eta askatasunez baliatzeko eskubidea. Beraz, hizkuntza eskubideak ez dira mugatzen norbanakoek administrazioarekin duten harremanetara. Baizik eta efektiboak izateko bizimoduko eremu guztietan bermatu behar zaie herritarrei euskaraz aritzeko eskubidea. Zazpigarrena, administrazioa eta zonaldeak. Herritar orok dauka dagokion administrazio atalarekin euskaraz harremantzeko eta euskaraz artatua izateko eskubidea. Edozein dela ere bere zonaldearen egoera soziolinguistikoa. Beraz, helburuak eta printzipioak horretara iristeko. Eta horrez gain, dokumentuan baita ere jasotzen dira helburuetara bideratzeko nola ez ezik zer ere bai. Hau da, oinarrizko proposamen batzuk. Baina horien berri ez dizuet nik emango, baizik eta honen mamia landu duten talde eragileko kideek. Atalka etorriko dira, bai, bai. Atalka etorriko dira, baina laburtzeko, ze hasten banaiz guztien aurkezpenak aldiro egiten, Iñaki Marco Eusko Ikaskuntzakoak eta Julen Larrañaga Agirre Lehendakari Zenterreko ordezkariak emango digute eremu instituzional eta politikoari dagozkien oinarrien berri, eremu ekonomikoari dagokiona Leire Alberdi Euskal Kontsumitzaileen Alkartasuneko ordezkariak emango digu, eremu sozialekoak Xabi Gartzia AEKako ordezkariak eta Jasone Mendizabal Taupakoak, eremu kultural eta akademikoko oinarriak Ines Castilla Nafarra Ateneokoak eta Aritz Goikoetxea Gazte Euskaltzaleen sarekoak, eta badago azken atal bat herritarrei zuzentzen zaiena eta horren oinarri horien berri Leire Alberdi EKAkoak eta Jasone Mendizabal Taupakoak emango digute. Beraz, orain Iñaki eta Julen nahi duzuenean. Ederki, egun on. Eremu instituzional eta politikorako proposatzen ditugun oinarriak noski laburtuz. Esan beharrik ez dago, eremu instituzionalak eta politikoak duen garrantzia edozein hizkuntzaren garapenean. Instituzioen ahalmen politikoen eta egituren bidez, hizkuntza bataren ala bestearen izaera, estatusa, lekua edota garapen ahalmena determinatuko da. Instituzioak, eragile politikoak funtsezko eragile determinatzaileak dira. Dokumentuaren sarreran adierazi moduan eta aurreratu dudan bezala, guregan eragin zuzena duten gizarte aldaketa sakon eta azeleratuak gertatzen ari dira egun arlo askotan, bai maila makroan, bai mundu mailan. Eta testuinguruko baldintzak aldatzen ari direnean, guk berdin jarraitzen badugu eta duela 40 urteko hizkuntza politikaren ikuspegiarekin jarraitzen badugu, bagian galbidera goaz. Horregatik, esan moduan, bat, hizkuntza politiken paradigma aldatu egin behar da. Aldaketa, jauzia, aipatu horiek guztiak, paradigma berria. Bi, aldaketa horretan, eragile askok osatzen dugun sistema konplexuaren baitan, eragile instituzional eta politikoak daude arduraren eta eragiletasunaren matazaren lehen geruzan. Ez gara gu bakarrik hausnarketa hau egiten ari direnak. Katalunian ere oso kezkaturik dabiltza eta 2021ean lanean hasi ziren jada bideratzen ari diren Pacte Nacional per la Llengua, akordio nazionala osatzeko. Akordio horretan 9 helburu nagusi finkatu dituzte ortzimuga gisa. Lehenengo hiruak aipatuko ditut. Bat, desenvolupar una política lingüística que permite superar els reptes amb què s'enfrenta la llengua catalana. Guk hemen aipatzen ari garen jauzia, paradigma aldaketa. Bi, aconseguir que creixi molt més el nombre de persones que saben i utilitzen el català. Guk hemen aipatu ditugun bi ardatzak, ezagutzarekin eta erabilera espazioarekin lotutakoak. Hiru, convertir el català en una llengua plenamente oficial, de iure i de facto, a les institucions Públiques, a les empreses i als serveis. Eragin instituzionalarekin zer ikusi da daukan puntu garrantzitsua. Beraz, instituzioek eta eragile politikoek hizkuntz erantzukizuna eta hizkuntz lidergoa bere gain hartu eta paradigma aldaketa sustatuko duten lehentasunezko politika publikoak abiatu behar dituzte arlo honetan. Araugintzan zein baliabidetan, ausardiaz eta anbizioz jokatuz. Aipatu bi ardatz horiek hartuta, ezagutzaren unibertsalizatzea eta erabilera eremua sortu eta garatzea lehentasunezko politika publiko horien ardatz bezala. Egun on guztioi. Ezagutzaren unibertsalizazioari dagokionez, honako arlo hauek berariazkoak dira helburu hori lortzeko eta lehentasunez jokatu behar da horietan. Hezkuntzan, formalean zein ez formalean, helduen euskalduntze alfabetatzean, kulturan eta harrera politiketan. Guztietan, etorkizunean herritar oro euskeraren jabe izan dadin bermatzeko markoa jartzea ezinbestekoa da. Erabilerari dagokionez, hori da hizkuntza baten bizigarritasunaren adierazle behinena. Helburu nagusia, guztia bustitzen du zeharka. Politika publikoen bidez, erabilera bermatzeko baldintzak eta guneak sortu, garatu eta elkarlotu behar dira. Norabide berriko politika publikoen bidez, euskal hiztun komunitatea elikatzeko, handitzeko eta sendotzeko. Euskararen normalizazioan aurrera egiteko ezinbestekoa da egiturazko aldaketak ere gertatzea. Hau da, euskara Euskal Herri osoan ofiziala izan dadin urratsak egitea eta administrazioa euskalduntzea herritar guztien hizkuntza eskubideen berme gisa. Urrats hauek erakundeek eman behar dituzte aurrera. Hasi udaletatik eta eremu bakoitzeko gobernu erakunde nagusietaraino. Nork bere erantzukizun mailaren arabera. Era berean, alderdi eta indar politikoei dagokie euskararen normalizazioa lehentasun politikoen artean ezartzea eta larritasuna aintzat harturik, etorkizunerako herri ikuspegiarekin jokatzea. Bueno, eremu ekonomikoakin jarraituko dugu, laburbilduta puntu nagusienak pantailan, baina zer esan, ez? Eremu ekonomikoko eragileen jarduna gizarte bizitzaren hortxe. Itxoin, ez hurrengora. Ez, alderantz. Hortxe. Bueno, esaten ari nintzen bezala, eremu ekonomikoko eragileen jarduna gizarte bizitzaren zutabe nagusienetako bat da. Ongizatearekin estuki lotzen den heinean eta herritar gehienek beren bizimoduaren zati handi bat lan arloan ematen duten neurrian. Ondorioz, arlo honetan eragileen erabaki eta praktikak funtsezkoak dira euskararen normalizazio eta biziberritzean. Beraz, enpresek eta enpresaburu elkarteek normalizazioaren aldeko eragile izan behar dute. Haien itzala baliatu behar dute euskara ezinbesteko balioa dela euskal ekonomiarentzat, ongizatearen eta oparotasunaren parte. Enpresek euskera planak jarri behar dituzte abian normalizaziorako urrats gisa. Enpresaburu elkartek berriz, euskara planak sistematizatzeko eta beren bazkideen artean txertatzeko programak osatu behar dituzte. Sindikatu eta langileen elkarteek berriz euskararen normalizazioa justizia sozialarekin estuki loturik dagoenez eta hizkuntza eskubideak langileen eskubideen parte direnez, euskararen biziberritzearen aldeko agente aktibo izan behar dute. Eta noski, arreta berezia izan beharko dute ere langile zaurgarrienek, sektore prekarizatu eta feminizatuek, nolabait esateko babes berezia izan behar dute euskara jabetzeko bidean. Egun on. Arlo zabal, askotariko eta konplexua da eremu soziala. Dokumentu honen sinatzaileen multzo pluralak berak erakusten duen bezala. Baina arlo horietako bakoitzean aurrera ematen diren erabaki eta jardunek, hedatzen diren ideia eta balioek eragiten dute euskararen normalizazio eta biziberritzean. Are gehiago, gizarte eragiletza eta elkarteen ehuna funtsezkoak dira normalizazioa eta bestelako eraldaketa prozesuak gauzatzeko. Elkarte, talde eta eragile sozialek eragin handia dute euskararen normalizazio eta biziberritzean, eta horrenbestez, prozesu horren aldeko eragile izateko, beren ardatzeko konpromisoen artean kokatzea komeni da zeharkakotasunez eragiteko. Gizarte eragiletzan duten gidaritza baliatzea proposatzen dugu, erakundeak eta eragile politikoak euskararen aldeko politika publiko sendoetan engaiatzera eramateko. Euskalgintzak zeresan berezia du honetan denean. Izan ere, euskararen normalizazio eta biziberritzearen alde egiteko ezinbestekoa da berariaz eragiletza horretan arituko den ehun sendo bat izatea. Euskalgintza sendo bat, alegia. Aurrera begira ere, prozesuaren aitzindaritza rol horri eutsi beharko dio. Ba oso presente izan da, gainerako eragile sozialen ekarpena eta lankidetza ezinbesteko dituela. Egun on. Bai, eremu kultural eta akademikoari dagokionez, euskarak, beste edozein hizkuntzak bezala kultur eta ezagutza sistema propioa behar ditu. Alegia ekosistema bat, unibertso bat. Akademiaren eta kulturaren eremuko eragileak ezinbesteko osagai dira unibertso hori osatzeko. Unibertsitateei dagokie ezagutza arlo guztietako goi mailako ikasketen euskarazko eskaintza bermatzeko urratsak egiteaz gain, ikerketa eta ezagutzaren ekoizpena euskaraz egiteko ibilbideak eratzea, euskaratik eta euskaraz jakintza sortzekoa. Era berean, euskararen normalizazio eta biziberritze prozesuak behar duen ezagutza soziolinguistikoa berariaz lantzeko konpromisoa ere. Besteak beste, prozesu horren gidaritza teknikoa eramango duten profesionalak sortzekoa. Kultur espazio, ekoiztetxe, musika promotore, argitaletxe eta bestelako kultur eragileei dagokie euskarazko kultur sorkuntza ardatzean jarrita unibertso horren eraikitzaile eta parte izatea. Baita unibertso hori bermatuko duen kultur legediaren bultzatzaile sozial izatea ere. Kulturgileek, berriz, jarrai dezatela egundaino bezala, haizearen kontra izan arren, euskarari unibertso bat ematen. Bueno, eta azken atala herritarrei begirakoa. Gizartearen oinarrizko zutabea da herritar bakoitza, eta halaber euskara beste edozein hizkuntza bezala zer abstraktu bat da, besterik ez da. Norbanakoetan gorpuztu eta haien arteko harremanetan gauzatzen ez bada. Eraldaketa sozialeko prozesuak norbanakoen erabaki eta ekintzen bidez eramaten dira aurrera, eta horrenbestez euskararen normalizazio eta biziberritze prozesua milaka eta milaka herritarren konpromisoaren ondorioa da. Belaunaldiz belaunaldi, milaka eta milaka norbanakok ekarri dute bizirik euskara gaurdaino. Euskararen normalizazio eta biziberritze prozesuaren ardura gizarte osoarena eta herritar bakoitzarena da. Izan ere, euskararen eta euskal hiztun komunitatearen etorkizuna bermatzeko ez ezik, justizia sozialean, gizarte kohesioan, bizikidetzan, berdintasunean eta askatasunean sakontzeko prozesu bat ere bada. Beraz, gizarte bizitzarekin eta komunitatearekin konprometituta sentitzen diren herritar horientzat etorkizun erantzukizun zibiko bat da. Euskararen normalizazio eta biziberritzeak orain arte bezala aurrerantzean ere ezinbesteko izango ditu beren konpromiso sozial eta politikoaren ardatzean auzi hau jarriko duten herritarrak, euskaltzale aktiboak. Asko dira euskaltzaletasun aktibo hori aurrera eramateko moduak, norberaren eguneroko eremuetara eramanez, lantokietan, ikastetxeetan, kirol elkarteetan, edo aisialdiko guneetan euskara ardatzera eramango duten ekimenak bideratuz, edo hizkuntza eskubideen urraketak salatuz, edota hau guztia besteak beste euskara elkarteetan zein euskalgintzako beste egitura batzuetan modu antolatuan jardunez eta haiek ere babestuz. Bueno, eta ja, itun eskaintza honen aurkezpenaren amaierara iristeko, hain zuzen ere, sinatzaileei konpromiso batzuk proposatzen zaizkizue, lehenagoko abiaburuko akordio sozialean egin zen bezala. Ulertzen dugu, hemen zaudeten guztiok eta gauza batengatik edo bestegatik etorri ezin izan duten sinatzaileek ere, konturatu gara batzuetan, ez, nolabait gure elkartegintza profesionalizatuta daukagunok konturatzen gara elkarte asko daudela, ez, erabat borondatezkoak direnak eta haientzako ostiral goiz bat, momentu ez da momentu bideragarri bat. Baina sentitu dugu haietako askoren konpromisoa ere, haietako askoren atxikimendua ere, eta beraz zehazki, hau da proposatzen dizueguna, ezta? Nolabait, kinka kontutan hartuta, itun honekin bat egitea, eduki hau gizarteratzen laguntzaile izatea gurekin batera, kontseiluarekin, baina Batuz Aldatu dinamikako talde eragilearekin batera, jakina nola ez dokumentuan jasotzen den hori norberarena egitea. Gainera hor badago behar bada asko azpimarratu ez dugun zerbait, eta badago diferentzia bat jatorrizko dokumentuan biltzen zen horretatik eta bigarren honetara abiaburuan hizkuntz politiketan eragiteko bokazioa zeukan oinarrizko akordio horrek, baina behar bada hizkuntz politikak ulertuta erakundeetatik egiten ziren horiek, ezta? Talde eragilearen ekarpenetako bat, eta uste dut ekarpen garrantzitsua dela, izan da ulertzea edo oso presente ukitzea, ardatzean jartzea, esaten badugu hau gizarte eraldaketa dela, gizarte eremu guztietatik daukagula honekiko ardura, bai? Ez guztiak berdin, bai? Baina guztiona dela. Horregatik egin dugu atalkatze hori ere, bai? Eremu instituzional eta politikoa, ekonomikoa, soziala eta azkenean herritarrengana iristeraino, ezta? Orduan, bigarren konpromiso proposamena dokumentuan jasotakoa norberarena egitea. Hirugarrena, eta hau luzea denez eta izango denez, elkarrizketan eta elkarlanean jarraitzea. Eta jakina, hor utzi dugu atal bat baita ere, hola, ez, segidako puntu horiekin, bakoitzak bere eremuan hartu ditzaken konpromisoak proposatzeko eta zehazteko. Honekin guztiarekin lotuta, guk orain arte, ariketa bat egin dugu, 2022an sinatzaileen batzarrak, talde eragileari emandako mandatua edo, bete da. Nik benetan eta oso bihotzez eskertu nahi nieke talde eragile honetan parte hartu duten kide guztiei beraien konpromisoa. Ze, Aitziberrek marraztu du pixka bat, ezta? Baina luzea izan da, konplexua izan da momentu askotan, esango nuke sakontasunetara ere iritsi garela, eta denok dakigu gure gaur egungo bizimoduetan ze zaila den gure eguneroko jardunak eta halako estrak, uztartzea, ezta? Eta hori da, oso eskertuta inplikazio eta konpromiso hori jaso dugulako, baina era berean ulertzen dugu oraindik ere zabalik eta bizirik dagoen prozesu bat dela. Eskaintza bat da, gauden kinka zail honetan berriro ere, esango nuke hemen gauden guztiok amesten dugun pizkunde horretara bide bat, egiteko. Alde horretatik, kontseilutik hartzen dugun konpromisoa da lanketa honekin, segitzea, talde eragile hau oso ondo zainduko dugu, oraingoz ez diegu ariketa gehigarririk, emango, baina bai, nahi dugu zuen ekarpena jasotzea. Ulertzen dugulako dokumentua mardula dela, xehetasun asko daudela, hemen eta bat-batean, ez, oso azalekoa izan daitekela, eztabaida eta ekarpenen, gurutzaketa, baina gure konpromisoa da ekarpen horiek jasotzea eta elkarrizketa zabaltzen joatea. Ze 113 sinatzaile gaude, gure gizartean garrantzitsuak, zareten eragile asko, baina oinarri askoz zabalagoa komeni zaigu eta behar dugu. Orduan, ariketa hemendik aurrera izango da oinarri hori, hau abiaburu dugula, oinarri hori zabaltzen joatea. Horretan ere laguntza eskatuko dizuegu, nolabait honen zabaltzaile izan zaitezten eskatuko dizuegu, eta, pixka bat elkarrizketarekin, segitzeko, bai ikusten ditugu 2026an bi aurreikuspen edo bi gertakari edo nolabait talde eragilearen ekarpenetatik sortu direnak, ezta? Aurreikusten da 2026ko urte hasiera udaberri bitarte horretan bi elkarrizketa foro egitea, bat nahiko genuke eremu ekonomikoan, hizkuntza baten normalizazio prozesuan eremu horrek daukan, garrantziagatik, hor aritzen diren aktore desberdinen arteko elkarrizketa bat sortu nahi genuke, eta beste bat eremu politikokoa. Hori izango da gure ahalegina, oraindik ez gaude iragartzeko moduan, lanean, ari garelako, baina horretarako zuen bultzada jasotzea ere, garrantzitsua da. Eta honaino, ezta? Eskerrik asko.